Bideogide honetan ikusiko dugu jarduera interaktiboak, hitz sopak, gurutze gramak edo horrelakoak nola txertatu gure Moodleko ikastaroan. Bai, erakutsiko eskizuet bi adibide ikusteko zertaz ari gen. Bai, goazen ikastaro bat egon gunez, imaginatu hau dala nire ikastaroa, nire erronka dana dala, eta hemen unidade baten, kasu honetan 3. neren, sartu ditut ikusi hemen, ikur beltza hau, H5P jartzen ikur hau, bai? Sartu ditut bi jarduera interaktibo. Bai, adibidez alde batetik nirekiko lehenengoa, hitz sopa ikastetxean, eta esateitena da, hau da klasiko bat, ez da? Aurkitu hitz hauek hemen, bai? Orduan, lanerra jarriet nire burui, aurkitzeko guantxe Nextcloud, Moodle edo Zimbra edo Mantis, eta, bideogidaitea eta hitzek aurkitzea, nahiko zailite zait. Segurazki zuek topatu zuela zerbait, baina, Orduan, hau interesgarri izan daiteke, gogoraratzeko gure ikaslei, hainbat kontzeptu ikasi bali maiteu, makina bati buruz, teknika bati buruz, metodologia bati buruz, jarduera horrekin bilatzeko, bai, txekeatukot, bat ez eman, soluzioak, hemen txezaten, Nextcloud atzeaka jarrita, Zimbra hemen, Mantis hemen, eta Moodle hemen, bai, posible berriro matea, bai, bat bilatuet, Mantis ikustezu hemen, klak, hartu, eta emateitea guain, errexago Nextcloud, eta, txekeatukot, beste gabe. Bi asmatu dituela esateit, eta soluzioa esateit, bestek non dauden. Hau izango litzeke, ariketa mota bat. Bai, adibidez, hitz soparena. Fijatzen nahi dut, eozin jarduera jartzeakon ikaslei zuzenduta jonbertzaiola jartzen duen esaldie. Hau da, ikastetxean erabiltzen ditugun aplikazioak aurki itzazu. Hau da, zuk ikasle hau egin ezazu. Izen sintagma, aditz sintagma, ikasle jakiteko zer egin behar du. Bai, aurretik jarriot hitz sopa, behar jakiteko hitz sopa badala. Dako beste ariketa mota bat adibidez utxuneak betetzekoa. Bai, Euskal Herria buruzko testu honetan bete itzazu falta diren hitzak. Irekikot ikusteko zen motatakoa da, eta jartzitena, testu bat ez dakiz zer, hemen, 7 lurral herrialde edo probintzia historiko ditu, Araba, Bizkaia, Lapurdi, Nafarroa, Berea, Nafarroa Garaia eta Zuberoa, zein falta da? Gipuzkoa, bai, hiririk handiena, Bilbo, bai, alegia, ez dut jarriko Iruña, alegia hiriburutzat, hoi da, egia ezatukot, bi zuzen eta errore bat, bai, eozin testu daukezuela apuntetan idatzita, posible zuen honea pasatzea, eta ikaslei hitzek aurkitzeko joku hau ematea, bai, erakutsi emaitzak, eta behar jartzeit hitz zuzena zeintzat. Bale, orduan, ikusi zuen zertaz hain nahi zen, jarduera interaktibotaz hain nahi zenen, orduan guazen ikustea nola gaitu. Lehenik da behin, ikastora jun eta edizio aktibatuko du. Edizio aktibatutakon, adibidez, gai hontan bertan sartu nahi bali mat, hemen batzu baditu sartuta, Eta, nahi bali mazu ikusi nola adibidez hitz soparena, oso horreza da, editatu ezarpen eta jute bali manaiz, bai, ikusteet nire zerrenda zean azaltzeko agertu nahi detena hitz sopan, hemen jarraitela komaz separatuta. Baina, oso horreza da, eta bain ikusiko ditu pixka eta adibide gehiago. Orduan, importantea hemen jartzen zuen, esaldi hau jartzen zuena, esaldi esanguratsu bat izatea. Bai, hau da, ikaslek ulertzea. Orduan, jungo da jardura gehitzea. Ohikoa da, edo gehienetan, gehitzen duna da zeregina izatea. Bai? Zereginekin ohituta gauden nun ikaslek guri artxibo bat igotzeigun dugu gero zuzentzeko eta kalifikatzeko. Hauek dira, pixkat jarduera interaktibo hauek, ikaslei gogorarazteko eta joku bidez eta pixkat erne mantentzeko ikaslearen ikaskuntza. Bai? Orduan, kasu hontan, gehitu jarduera hontan, interactive content hontan emango diot, irikiko zaileio bat, eta hemen dauzkezue adibide pilo bat. Fill in the blanks, find the words,
Bueno, drag the walls, accordion, collage, bueno, dauzkezue pilo bat erabiltzeko. Bai, eta ala denak, nik uste nahiko interesgarri diela, ez? Ba, adibidez, jakin nahi bali mazue, ze jarduera mota erabili, hau, adibidez hartuko, ez? Drag the walls. Zertan datzan, hasi aurretiken. Bueno, zehaztasun eta jotele mazatea, ba, aukezue erabiltzen hastea, edo bestela, adibide bat ikustea, bai, adibide irekiko zaio, eta drag the walls jarduera mota, hau da, ni jarriko jot ikaslei zerbait, kasu honetan da kolorea, hau da adibide bat, ze kolore aukean, fruta, basoko fruta txiki hoik edo, bai, blueberries are, nik esango nuke, dala urdine, strawberries are, bueno, gorrie, red, eta cloudberries are orange, bai, txeketu ezaket, denak ondo, 3 puntu, aurrea, eta jarduera honetan bertan, badauzket igual, ariketa gehiago sartzea adibidez, Brasilekoa, Canberra, Australiakoa, Berlin, Germany, Pekin, Beijing, of China, Washington, ikustezue, bueno, hau da, mota bat, denak asmatu ditut kasuntan, eta gainetiken feedbacka emateko aukera ematile. Bai, jarraitukot adibidez, hemen badau bat, nik uste bat daula kuriosat igual ikaslei gustatuko zaiena. Hemen, hauxe, image sequencing, bai, adibide bat ikusiko du, bale? Ariketa adibidea. Eta nek zateitena ordenatzeko planetak txikinetik haundinea. Ba, egizan, ideaik ez dauket. Ez dakit hau dan, txikina, o ez dakit Jupiter dan, Mercurio, egizan, ez dakit. Hau, laugarrena ez zautezan. Bueno, ni posible dut hau erabiltzea, adibidez ez planetak ordenatzeko, baizik eta makina bat erabiltzen bat, nik argazki bat igo ezaket. Lehenengo pausoa, beste argazki bat, edo jantzi lehen dabizi ekipoa, ez, epia bat jantzi, argazki bat epia jazten. Bigarrena, oliostatzen o makina pizten. Hirugarrena, ez dakizen mozten. Laugarrena, ez dakizen erriten. Orden jakin baten jarritzezket argazki batzuk, eta gero ikaslei esan, hau desordenatu azalduk zaizko ikaslei, eta esan ordenatzeko, zenbat asmatituten, bueno, uste baino gehiago. Bat, 2, 3, 4, 5, bueno, hau da potra, bale, zuzenen. Orduan, soluzioak hemen daude. Orduan, ariketa mota desberdinek, baina, bueno, gure irudimenak, landuko jo, pixkat, mota desberdinetako jarduerak planteatzen. Esatizuete, hau da, adibide bat beste gabe, ze pauso jarrai ditzaken adibidez prozedura batekin. Gelako prozedura batekin. Adibidez, zer dako gehiago hemen. Daude pilo bat, eta dauzkezu ikustea denak hor jartzei zuen bizela. Mark the walls. Mark the walls. Bai, orduan, ariketa honetan, esateitena da, adibidez. Click the various types of, bueno, vale, frutak zain behar dut, bueno, blueberries, hau bada, hau, haien bestatu da, ez dakit, berriz, zakin, hitze sartzari mazaio, raspberry, bueno, ez dakit zerbait gehiago badan, untzeko nuke bat hau jarri hauek bazpare, segiatukot. Zazpitik lau asmatitut, bueno. Ez da oso zauna, baina, bueno. Eta hemen ikuste hauzket soluzioak non dauden, bai, horret karra, etzustak zara, nau, bai. Hemen azaltzeia ezak gehiago. Orduan, ikuste zuen aukera pilo bat daudela jarduerak, pixkat unidad didaktiko bato, jolasa bidez ikasteko, bai. Eta adibidez, lehen ikusi zuena zeintzan jarrietena zekoa, find the words, bueno, izan bilatzekoa, eta ikusi du pixkat, nola zan, zen jarriko izuet, ze adibide ingo dugu. Hau, erabilkoet, bai, eta behar jartzek, bez ikustezue, hitzak aurkitzeko. Beste gabe, hartuko nuke testu bat, nire apuntetatik ez, kopiatu, idatzi dauketen zerbait, kopiatuko nuke, talko alor, baina fijatu, behar adibidea jartzitela nola jarri beharten. Orduan, aurkitu behar ditudan hitzek, hau da, desagertuta eta ikaslek idatzi behartu den hitzek, bakarrik jarriko ditut asteritzko arten.
bai, asterisko hartzen jarri, eta beraz, utxik azalduko zaigu, bai, lehen nik dauketen adibidea hauxe izan, bai, hartuko kopiar testu bat berdin da zuen apuntetatik, hemen jarriko nuke, eta nik nahi balima, adibidez, Euskal Herria, ez dakit hona zentzun diba dauken ez, baina bueno, hau jarrikot Euskal. Bai, ez nahiz gehiago zaitu. Bueno, feedbacka deman dezakezu, tartea gehitu dezake, 0-25 asmatza limat jarraitu ikasten, jarraitu behidatzen, eta 25-etik aurrea, dozin mezu bialdu dezaket, bale? Orduan, oengoz feedbacka nola xeutzikot, eta besti gabe ikusteko, ez dakit erumun bat falta zaiten hemen betetzeko, bai, titulo gisa, jarriko nuke titulo txukun bat, bila ezazu, ez bete ezazu, falta den eta, zerbait jartzetik, zuek demora gehiago hartu eta txukunago jarri dagozkion testuk, bai. Eta aipatutako jarduera hoi, hemen azaltzea, bai, gehituet. Posibilitez bai, jarduerak muitza badakizuen modelen, bat gora, bestea bera, kasu honetan sintaxia diteken, horretik ez diot jarri ze motatako jarduera dan, utxunak beteko izango litzeke, baina guain txinetena, eta bete ezazu falta demitza, hemen azaltzea, eta tokatzitena jartzea da, hemen, Euskal, hau da besterik eta mota bat, ez da betetzea, hoi da, hemen jartzizkit zeiz dauden, ikustezue, honek arri beharko nuke. Jarri zamanitun 3, 4, 5, 6 hitz asterisko arten, hemen azalduko litzizkiteke 1, 2, 3, 4, 5, 6 aukerak, eta inberko nuke trakak arrastratzen jun, eta bakoitze bere txokon jartzea. Evidentemente bat bakarra, ezin gaizki. Vale, orduan animo, eta pixkat gure modeleko ikastaroi, bizi poxa pixkat emateko, nik uste erraminta erakargarri dala.